bertsolari baten ondotik bertsoa botatzea, irrifar politak egiteko. Beraz, Itziar nire bizilaguna da, parez pare bizigea, eta beti datorkit zerbaiten eske. Orain gontan, tonerraren tinta bukatu zaiola, eta nahi dula paper bat inprimatu, nire inprimagailua. Lenda bizi barkamenak, Maialen? Bai, Marianen... Libre. Bertxile. Beraz, orain tonerra, koño ez da broma, bestela katz, olillo, butano bombona, etzaizu asko gustatzen zuri merkadona. Hementxe daukazuta dena merkea eta ona, hementxe daukazuta merkea eta ona. Lau mesede eskatu ta kexak hazin, zure jarrera horrek ez dit egin grazin. Behar dedala soilik dizut adierazin, zuk baldin badaukazu zertako erosin. Zu baldin badaukazu zertako erosin. Argumentazioan abila zerazu, eman egingo dizut, baina egin kasu. Impresoraren tinta hementxe daukazu, ta erosketen lista imprima ezazu. Ta erosketen lista imprima ezazu. Gaurkoa bakarrik zen kasualitatean, biok lagunak gara atean. Baina kostatzen zaizu sarri ematean, bizilagunenan da komunitatean. Bizilagunena da komunitatea. Nik aldegin nahi nuke gure honetatik, esplikatu beharrik ez dago zergatik, aspertu nahi baduta nahiko traste faltik, ta gainera ez nahatu egin nau siestatik. Ta gainera ez nahatu egin nau siestatik. Nun aurkitu ni baino, konpainio bean, naizta zutan jarri den gure sektorean, ikusten nik badaukat nere balorean, ni naizelako zure despertadorean. Ni naizelako zure